Areto-sareto ikus dezaten zer dagoen, eta hori egiten dugu eskainrun baten bidez, eta eskain horretan hilketa bat asmatu behar dute. Badago historiotxo bat hor, eta badago pista batzuk, eta horren bidez, nor izan da hiltzailea, eta nor izan, eta zergatik hil zuen bata besteri. Bai, talde lana. Bai, lau sei laguna. Edo zein momentutan idatzi, museora eta data zehaztu eta gurekin. Hori bai, museoa itxita egon behar da. Normalean egiten da hori edo zapatu goizean edo igande arratsaldetan. Zere, jendea pistaren bila, alde batetik bestera eta beste bizitariek museoa ikusten bai da oso erosoa ez da. Eta museo bat ezagutzeko beste modu bat orduan? Horrek baina beti izaten dugu moentzako, familiantzako eta gazteentzako da. Gure bizitari guztiak dira oso garrantzitsuak, baina enpresa munduko jendea, enpresarioek, langileak eta bere zeroak, bere hornetzaileak, hona etortzea eta ikustea zer izan ginen, zer garen, zer egin dugun, balore handia ematen dio enpresetara. Baina, aurten nahiko ondo egon da ia 5.000 bizitari eta hori ona da. 75 kanpotik datoz, bai estatutik, bai komunitate autonomotik, bai 5% atzerritik. Atzerritik, bai. Penagarria da, Eibarko jendea ez dela tortzen.